Antonio Basagoiti Euskal Alderdi Popularreko buruarentzat ustelkerian azkagarria da, eta bereziki bere alderdikoak ematen dio minik handiena. La corrupción es repugnante y a mí me duele especialmente la de mi partido. Bárcenasen ustelkeria ez dela Euskal Alderdi Popularrera iritsiko esan du. Bere hitzetan, Popularren diruzainoiak ez baitu Euskadin ardurarik izan, eta Euskal Alderdi Popularraren jarrera beti izan delako kontu garbi eta gardenak edukitzea. Amaiurrek ustelkeria Espainiar estatuan dagoen eredu sozioekonomikoaren isla dela uste du. Eta korrupzioa horren ondorioa bat baino ez da. Azkenean, horretara ausartu direnak ez da gauza aislatu gaina. Atzera begiratzen badegu jarraieko politika bat dela esan dezakegu, eta beraz, eredua bera esan dezakegu dela guzti horren kausa. Eskandalu honen aurrean Rajoik berehalako agerraldia egin behar duela deritzo Amaiurrek, eta gertatutako argitzen denean erantzukizun politikoa egon behar duela. Ezker Batuak ere Rajoiren agerraldia nahi du kongresuan, eta ustelkeriari buruzko pleno monografiko baten baitan izatea nahi du. Kaio Lara alderdiko buruak esan duenez, pleno horretan gobernuak ustelkeria politiko eta enpresariala bukatzeko berehalako neurriak har ditzala nahi du.